Beste preso bat ikendu dio 3. gradua Espainiako Auzitegi Nazionaleko espetxe zaintzak. Eusko Jaurlaritzak eman zion 3. gradua Aitor Esnaola preso legorretarrari, baina Antxo arratsaldean itzuli zen Martuteneko espetxera. Aste honetan atzera bota duten 2. gradu aldaketa da, herenegun itzuli zen espetxera Mikel Argimiro. Erabaki hura salatzeko mobilizatu ziren atzo Donostian, sare herritarrak deituta, eta etxeratek ere haserrea eta ezinegona adierazi ditu, eta iragarriko diren mobilizazioetan parte hartzera deia egin die herritarrei. Kaixo guztioi, eguerdion, ongi etorriak gurean gaur magazinera. Azaroak 3 ditu gaur, osteguna da. Esan bezala, 36 orduko epean bi euskal presoen 3. gradua deuseztatu du Espainiako Auzitegi Nazionalak. Fiskaltzak jarritako helegiteak onartuta. Inazio Jarzabal, zareko bozeramailea dugu pantailaren bestalboan gertatutakoa hitz egiteko. Eguerdion, Inazio. Kaixo, eguerdion. Beno, zein irakurketa egiten duzu gertatutakoaz? Bueno, atzo esan genuen bezala, duela 2 aste Xabier Tristainekin gertatu zen eta esan genuen dozena bat preso zeudela egoera antzekoan eta kartzelara itzultzeko arriskuan, eta aste honetan ikusi da, bi preso, bai Mikel Argimiro eta bai Aitor Esnaola ere kartzelara itzuldu behar izan direla, eta egiten dugun irakurketa da, esan izan dugun bezala, badago oraindikan Audientzia Nazionaleko Fiskaliaren aldetikan mendeku eta gorrotoan oinarritzen den jarrera bat, eta etengabe azken denboretan ematen ari diren pausoak, ematen ari den norabide hori oztopatu nahi dutela, eta zalantzarik gabe nahiago gaituztela iraganari begira, eta azkenean konfrontazio horretan jarraitzea, denok desio degunez, elkarbizitza eta etorkizun hori eraikitzen baino. Izan ere, aipatu bezala Eusko Jaurlaritzak irizpide tekniko eta oinarri juridikoak oinarri hartuta eman zien preso hauei 3. gradua, baina Auzitegi Nagusiak helegite bati kasu eginez bertan behera utzi du, beraz zertan oinarritu daiteke Audientzia Nazionala hori ez, oinarri juridikoak egonda eta bete beharrak beteta ez, 3. gradu hori horretan egoteko, zertan oinarritzen da Auzitegi Nazionala? Egia da, legeak dioena jarraiki, preso hauek baldintza guztiak betetzen dituztela 3. graduan edo baldintzapeko askatasunan egoteko, eta oraintxe bertan errekurtso hori eta epai hori oinarritzen dena da legetik kanpo dauden eskaera gehiagotu batzuk egitean, ez? Hor sakontzen dute, eskaera berezitu horietan sakondu nahi dute, baina egia da, inungo legean ez dutela jartzen eskaera gehiagotu horiek eman behar dituztenik presoek gradu progresioan ibilbide hori behar bezala egin ahal izateko, ez? Eta hori da oinarri nagusia. Azkenean, esan deten bezala, etengabe gauza gehiago gehitu nahi dizkiete beraien eskaera horiei, eta zalantzarik gabe bide horretan oztopo izan nahi dute, jarrera garbi bat daukatelako bide horretan, eta guk garbi daukaguna da salbuespenezko neurri guztiak bertan bera geratu behar direla, presoei legeak dioen bidea egiten utzi behar zaiela, eta bide horretan ikusten den bezala aurrean egongo dira eta oztopoak jartzen etengabe egongo dira, oraindikan ere jokamolde hori daukaten bai Audientzia Nazionaleko Fiskaliak, baina baita ere alor politiko zein hedabide ezberdinetan ere oraindikan badago jarrera bat mendekoan eta gorrotoan oinarrituta, eta guk garbi daukagu horren aurrean lanean jarraitu behar dugula, bai kalean, bai instituzioetan, administrazio ezberdinetan, eta horren baitan adostasuna daukagunok elkarrekin agertu behar gehala, ez? Bide hortan, bai kale mobilizazioak zein Donostian eta gaur bertan legorretan onartu den deklarazio instituzionala garrantzitsua iruditzen zaigu, bertan garbi adierazten delako kezka nagusi bat eta horrelako gertaerak gaur egungo 2022. Urtean lekurik ez daukatela, Aipatu duzun bezala 2022. Urte honetan aurrekariak egon badira, bi preso hau ez gain beste 3 presori ere kendu dieterako 3. gradua, kendu dio Auzitegi Nagusiak zuzen ere Auzitegi Nazionalak barkatu, eta dagoeneko gainera fiskaltzak mahai gainean ditu beste 7 helegite, beraz ere pentsatu daiteke ez direla azkenak ere izango. Egoera honen aurrean Eusko Jaurlaritzak dio Auzitegi Nazionalak duela azken hitza, zer deritzozu? Bai, egia da azkenean eskumenak Gasteizen egotea izugarrizko pausoa dela, baina beti esan izan dugu ere badagoela hor azken erabaki bat oraindik Madriletik eta Auzitegi Nazionaletik iritsi daitekena,
eta bide hortan ikusten dena da bertako erabakiak ez direla lagungarri izango, eta guk uste duguna da bai espetxe zuzendariek zein eta Gasteizen eskumenak daukan administrazioak hartutako erabakiak direla bide honetik jun behar direnak, kasu egin behar direnak, informazioa daukatenak eta lege horren bidea jarraitzen dutenak, ez? Eta entzutegi nazionalena legetik kanpo dauden eskaeretan oinarritutako erabaki batzuk direla. Orduan, pauso positiboa da, baina badauka bere alde txarra eta da badagoela momentu batzuetan da kasu hauetan adibidez azken hitza Madriden edo entzutegi nazionalean egon daitekena eta horri aurre egiten lanean jarraitu behar dugu eta hori horrela ez izatea lortu behar dugu. Mezu horrek geldituko gara Inazio Arzabaltzaretik, eskerrik asko gurean izatagatik gaurkoan. Bai, zuei, eskerrik asko. Hurrengo arte. Eta ekonomia alorrean, Pedro Azpiazu Ogasun Sailburuak erronda abiatuko du datorren asteazkenean aurrekontuetarako babes handiagoaren bila. Azpiazuk agerraldea egin du asteazken honetan legebiltzarrean, 2023ko Euskadiko aurrekontu orokorren legearen proiektuaren xehetasunak jakinarazteko. Nerea Garzia. Eusko Jaurlaritzak inoiz baino diru gehiago gastatuko du datorren urteko aurrekontuetan. 14.250 milioi euro aurten baino 8,7% gehiago hain zuzen ere. Gaur Eusko Jaurlaritzako zailburuek bakoitzak euren sailari dagokion partida saldu dute Eusko Legebiltzarran. Osasun eta hezkuntza sailek jasoko dute zatirik handiena eta bi horiek izango dituzte igoerarik handienak ere. Lan eta enplegu sailak ere aurten baino 171 milioi gehiago izango ditu. Eta aurrekonturik handiena duten sailetan 3. izango da. Pedro Azpiazuk Ogasun Zailburuak aurrekontuen zehetasunak aurkeztu ditu eta ondoren zailburuek zail bakoitzaren igoerak azaldu dituzte gaur. Aurrekontu hori aurrera ateratzeko gehiengo nahikoa badugu ere, badakizue akordiorako dugun joera eta aurrekontuen negoziazioan lan egiteko dugun modu zintzoa. Lehendakariak lehen pertsona agertu du akordio bat lortzeko interesa. Hiruhileko hau funtsezkoa da alderdi ekonomiko eta finantzario askotan. Ezinbesteko baitira Euskadin, egonkortasuna eta ziurtasun ekonomikoa bermatzeko. Espero dugu ekonomia itunaren batzorde mistoaren akordio bat izatea kupoa zehazteko metodologia berritzeko eta onartuko dugun aurrekontua gai izango dela gizarte politikak indartzeko eta inbertsio publikoa eta I+D+I indartzen jarraitzeko. Bi horiek baitira enplegua sortzen duen jarduera ekonomikoaren pizgarri. Eta urriko langabezia datuak ere argitaratu dira. Urria ez da ohikoan hilabete txarra izaten lan merkatuarentzat, baina aurten gora egin du langabeen kopuruak oso gutxi bada ere. Zehazki 153.000 lagun zeuden langabe gisa erregistratuta Hego Euskal Herriko enplegu bulegoetan, iaz baino 152 gehiago. Aurreko hilabetearen beste ezaugarri bat izan ohi da, gizarte segurantzaren afiliazioak gora egiten duela nabarmen, batez ere orduan itzultzen direlako lanera udan enplegua galdutako hezkuntza alorreko milaka langile. Sindikatuek nabarmendu dute langileen prekarietatea eta mobilizazioen bideari eusten jarraituko dutela. Bizkaiko metalgintzako baia osatzen duten sindikatuek eta patronalak beste aukera bat emango diete beren buruei lan hitzarmenaren korapioa askatzeko. 3 eguneko greba deialdiaren ondoren asteartean bilduko dira, berriz ere bilera hori mugarri bat izan daiteke negoziazioan. Tentsioa tinkotzen doa Bizkaiko metalgintzan. 11 hilabete daramatzate lan hitzarmena negoziatzen. Momentuz baina ez dute akordiorik lortu bi aldeek. Zer daude eskatzen metaleko langileak? Eskatzen dutena da soldata igoerak duinak. Eta ez dutena nahi ere da bere lan baldintzetan atzerapausorik. Hori momentu honetan da mai gainean dagoena patronaleren aldetik. Plantatutako edukiak oso urrun geratu dira. Guk nahi dugunetik, ez? Azaroaren 8an negoziazio mailaren 15. bilera izango dute FDN patronalak eta LAB-ELA Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek. 2021ko abenduan iraungi zen 2019ko urte bukaeran ziendutako lan ituna. Aurreko hitzarmenaren negoziazioak ere luze jo zuen eta tentsio handia egon zen gainera. Horren adierazle da 3 langile auzipetu zituztela. Orain soka estutu ala azka dezake datorren asteko bilerak
Sindikatuek dagoeneko 6 greba egunetara deitu dituzte Bizkaiko metalgintzako 52.000 langileak, eta iragarri dute halaber mobilizazioak gogortzeko prest daudela. FBMI argi eta garbi utzi borrokan jarraituko degula, einen behar bezala hitzarmen berri bat lortu arte. Izaten dut argi eta garbi, salto kualitatibo bat eman beharko genukela. Egun gehiago, ez 3 bakarrik, egun desente gehiago. Udazkenean 3 greba deialdi egin dituzte sindikatuek eta 85%ko jarraipena izan du lan usteak. Bizkaiko metaliko jendeak beste erakustaldi bat eman duela, indar erakustaldia. Greben jarraipena oso zabala izaten ari da. Batzuk, bai patronalak, instituzioek eta komunikabide batzuek izkutatu nahi izan dute errealitate hau. Hala ere, udaberrikoetan ez bezala ez da egon batasun sindikalik. Hala, LAB Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek batetik eta ELAK bestetik protestak egiteaz gain, plataformak eta ELAK proposamen ezberdinak ere aurkeztu dizkiete FBMI. Joan den astean, patronalak 22ko abenduko 6,5ko KPIa igotzeko prest agertu zen, eta 5,5ko igora eskaini zuen hurrengo 3 urtetarako. Alabaina sindikatuen arabera horrek ez du bermatzen sektoreko eros ahalmena. Eta lan arloarekin jarraituta langile bat hilda Gasteizko Mercedesen istripu ez traumatiko batean. Asteazken arratzalde honetan hilda, Mercedes-Benz enpresak Gasteizen duen lantegian, labek jakinarazi duenez. 50 urte zituen eta LDHR ingenieria eta servizioz enpresarentzat lan egiten zuen. Sindikatuaren arabera, istripu ez traumatiko bat izan da heriotzaren arrazoia. Labek salatu duenez, halako gertakariak ez dira kasualitatea, behar ginen lan baldintza prekarioen emaitza direla nabarmendu du. Sindikatuaren zenbaketaren arabera, Euskal Herrian aurten hildako 75. langilea da. Eta aur jaio berri bati jarri nahi izan dioten izen bat baztertu du Gasteizko epaitegi batek eta epaileak berak erabaki du beste bat jartzea. Gurasoek hasia jarri diote aurrari Euskaltzaindiaren onespena,rekin, baina epaileak ustez latinezko zia izenarekin erregistratu du. Gurasoek adierazi dute helegitea jarriko diotela erabakiari eta kosta ala kosta eutsiko diotela euren nahiari. Urriaren 22an jaio zen hazia eta gurasoek izen hori jartzea erabaki zuten soinua gustuko zutelako eta esanaiak etorkizuneko fruitua ekartzen zielako gogora. Baina erregistro zibilean inskribatzea uko egin dio Gasteizko epaile batek. Haren arrazoi nagusia da konnotazio negatiboa izan dezakeela. Horrekin batera, gurasoek jasotako oharrean azaltzen zuen ezin zutela izen hori jarri inore zegoelako izen horrekin inskribatuta eta substantibo bat zelako. No entienden cómo se admiten nombres como Castigo, por ejemplo, que es Sigor, y no se admite este. En latín sí y en euskera no entiendo. Euskaltzaindiari galdera egin diote gurasoek eta ez diote arazorik jarri hazia izenari. Hala ere Euskaltzaindiak ohartarazi duenez, eurek informazioa eman egiten dute eta ez dute ahalmenik erabakiak hartzeko. Garbi esan behar da Euskaltzaindiaren esparrua, eskumen esparrua, arlo linguistikora mugatuta dagoela. Azkenean gurasoek jaso zuten epailearen oharra, bertan azaltzen zen aurrari zia izena jartzea erabaki duela epaileak. Antzeko soinua duela argudiatuta eta latinez hazia esanahia duelako. Familia ez dago ados epailearen erabakiarekin eta segurtasun juridiko eta fede publikoaren zuzendaritza nagusira joko duela iragarri du. Lekuko aldaketa egin du Korrikak eta koordinatzaile berria izango du. Ane Elordi hala erabaki zuen AEKak azken batzar nagusian atzo jakinarazi zuenez. Kazetaritzako lizentziaduna da Elordi eta 2015tik dabil AEKan. Hainbat lan egindakoa da bertan, irakasle izateaz gain, barnetegietan, berbalagun egitasmoan, komunikazioan, besteak beste Korrikaren azken aldian komunikazio lantaldeko kide izan da eta furgoneta gidaria ere aurrekoan. Nik hartu dut erreleboa eta erronka itzela ikusi gendun 22. korrikak zelango dimentsio hartu dauen, kaleak zelan bete ziren jendez eta
ekimen erraldoia, ez da beste hitzik, orduen hori kudeatzea erronka handia izango da, eskerrak lantalde oso potentea dagoen atzetik, eta ni neu bakarrik ez nintzen izango gai holangorik egiteko, orduen ni izango naz irudia edo irudietako bat, eta atzetik dagoen taldeagaz batera egingo dugu lana. Leopoldo Zugaza kultur sustatzailea zendu da. Gerediagako elkartea sortu zuen eta berak bultzatu eta zuzendu zuen Durangoko azoka lehen urteetan. Beste hainbat kultur erakunderen sortzaileen artean ere, izan zena 90 urterekin zendu da. Sí, he hecho muchas cosas, sí. O más bien he trabajado en muchos campos. He practicado pues muchos oficios, unos por obligación, por razones de carácter de atención a la familia, a trabajos de empresas, de familiares y demás, y otras de propia afición, ¿no? Con relación a la edición de libros, pues andaba en el mundo del euskera, porque aún no siendo euskaldun, pues me ha preocupado siempre el asunto del idioma en el País Vasco y he procurado aportar todo lo que yo podía. Aisialdian euskararen erabilera sustatzea helburu Dara Bilbo izeneko programa dute Bilboko udalak eta Bilboko euskaltegien sareak. Azaroan, doako 7 aisialdi jarduera eskainiko dira euskaraz, Dara Bilbo programaren baitan. Aisialdian euskaren erabilera sustatzea helburu Dara Bilbo izeneko programa dute Bilboko udalak eta Bilboko euskaltegien sareak. Euskara hobetu nahi dutenentzat edo besterik gabe euskaraz ondo pasatu nahi dutenentzat zuzenduta dago Dara Bilbo. Bai, udaletzea eta Bilboko euskaltegiak badaukoz holan programa bat gure helburua da euskara erabilera eta euskara bultzatzea. Programa hau dauragu Bilboko euskaltegiagaz bat egiten dugu, 17 euskaltegiagaz eta eskaintza hor dago bilbotarrentzako. Dara Bilbo 2013an abiatu zen eta orduztik askotariko jarduerak eskaini dituzte. Jarduerak taldean egiten dira urteko hilabete guztietan, uztailean eta abuztuan izan ezik. Helburua izan da, zelan egiten dugu. Egiten duguna da, tailerrak, hitzaldiak, erakusketak ere ikusten dira, bizikletaz ere, leku bereziak ere ezagutu, eta dana euskara utzean. Gure nahia da, euskaren erabilera, euskaraz bizi ahal izatea Bilbon. Azaroan, doako 7 aisialdi jarduera eskainiko dira euskaraz, Dara Bilbo programaren bidez, bilbotarren artean euskaren erabilera sustatu eta normalizatzeko guneak sortzeko. Programa hau daroa datorren urtean egingo dauz 10 urte, arrakasta handi badauko, datorren hilean Bilbon egongo dira 24 ekitaldi ezberdinak, eta parte hartzeko zer egin behar da, gorrian sartu, izena eman, ere 16 urte baino gehiago auki behar duzuz, parte hartzeko, eta hori izango zen programa. Jarduerak ostiralean azaroaren 4an hasiko dira goizeko 10etan, Tapersex tailer batekin, Dolaretxe auzoan. Ostegunean, Illakamar, berbagunearen ekintzarekin lotutako tailer bat izango da Miribilan. Igandean, Illakamairu berriz, 2 jarduera izango dira, batetik, kirola eta natura urkilaren inguruko orientazio jarduera batean batuko dira. Eta bestetik, txirrindularitzarekin lotutako jarduera bat egongo da. Ostegunean, Illako 24 2 bizita gidatu egongo dira gainera, bata goizez eta bestea arratzaldez Arte Ederren Museoan. Urrengo egunean, ostiralean, Illako 25, kakarrotz tailer bat egingo da Iralako udaltegian. Edo nola ere, eskaintza osoa eta informazio gehiago darabiblo.eus atarian dago eskura. Hori bai, edozein programatan parte hartzeko beharrezkoa da izena ematea.
Eta erbestera begirada bat emango du Santelmo Museoak Indesirables erakusketarekin. Gerra arrazoiengatiko azken mendeko migrazioi buruzko mapa historikoa da. Udan Arbeo. 20. mendeko milaka eta milaka errepresaliatuk pairatu behar izan zuten errealitate gordinaren inguruan gehiago jakin nahi baduzue, gerturatu Santelmo Museora, bertan Indesirables erakusketa ikusi ahal izango duzue disiplina handitzeko 16 artisten obrekin. Indesirables berez da hitz bat. Goberno frantsesak erabili zuena 1918, gero nazi garaian ebai, hor pixka kontrolatzeko bertan zeon jende politikoki arriskutsuek ikustezinak eta hola, eta beste hainbat isturi zeuzkebenak. Eta komisaria da erakusketa honen Pidasolas, eta beak esateu, Indesirables hitz hori gaur egunin edala oso erabilgarria ez. Ze gaur egunin hainbat indeseable dauzkau berriz egizartien. Eta bat aizpadie hainbat gatazkatatik eta bat aizpat gerra gatazkatatik iesi datorren jende hori ez, Europan hola ikusite daudenak. Ze ikusileik hemen lanak, bat aizpada arte garaikidie, gero lan hauekin batea baite daude gero dokumentu batzuk, bai dila planuek, marrazkisek eta hola, eta gero da baite teori asko edo baite idatzi asko hau dana pixka kontestualizatzeko ez. Erakusketa lau esparrutan bezala do pixkat esplikatuta ez, baino esparrua bestekin hastea. Eta kronologikorik ere ez da bata bestin atzetik dijuen epe batzutan inde. Ze bai konfliktuek eta bai kontatzean hau indala mende asko lazan, eta gaur egune hola da ez, azkena daukeu Rusia eta Ukrainian arteko gatazkau. Gaur egungo hartie, nahazte dugu, 15. mendeko obra bateko baita reproduzio batzukin, liburu batetik ekarri diteunak ez, Biblioteka Nazionalen dauna Madriden, eta hori kontatzea, lehen kontatzen berdine, eta gaur honin gertatzen nahi dana ez, oso antzekue. Ze azken baten da, beak esaten bezala komisariak, gatazka o violentzio indarkeri baten historioa da ez, da indarkeri hori nola erabiltze ben estaduek eta hola, ez hola pentsatu gabe. Baizik eta horrekin kontrol badezela eta horrekin sortzeie gerrak, erbesteak eta hori dana. Dokumentazio honetan esan detena, marrazki hauetan da, batzue die goian oso ezaune dana Desastres de la Guerra o bilduma Santelmo goindala gutxi erosi duna, 5. argitalpen bat, eta gero Zurikeko artxibo baten dauden kurseko esparruen eontzin presuek eindeko hainbat eta hainbat marrazki oso gogorradinak eta 80 bat ekarri diteunak eta lehen ikusi zen die Estadu Espainolin, baino oso bilduma hunkigarrixe da eta oso berezi zedie. Bat izpat hori ez daukoko nukenik. Erakusketa zabalik dagoen bitartean hainbat jarduera antolatu dituzte, baita astearteetan eta larun batetan publiko orokorrarentzat programatutako bisita gidatuak eta eskola bizitak ere. Bisita horiek doakoak izango dira, baina aintzat hartu sarrera eskuratu beharra dagoela Santelmo Museoaren webgunean. Indesirables erakusketa urtarrilaren 29 arte izango da zabalik. Eta kulturarekin jarraituta gaur osteguna badakizue, intzordua duzuela egunero legez, musika zuzenean saioarekin gaueko 10:00. Koldo Otamendi pantailaren bestalboan dugu, eguerdion Koldo. Eguerdion Leire. Gaurko protagonista izango da Berde Prato. Nor da, bera? Horixe da, Tolosako musikari gazte bat da bera, Han Arzuaga izena du, eta Berde Prato bezala taularatzen da duela 3 urtetik ona. Eta zen nolako ibilbidea du musika alorrean? Gazte hasi zen Bilbo aldean ikasketa burutzen ari zituen horretan, Serpiente taldean aritu zen, Mazmorra taldean aritu zen, lehenengo taldean post-punk giroak jorratzen zituen, eta bigarrenan antzeko giroak, baino giro elektronikoetara bideratua, ez? Hori dira beraren sustraiak, eta hortik aurrera, gerora abiatu zuen bere bakarkako bidea, esan bezala, Berde Pratoren izenpean. Zein izango zenuke dela bere bereizgarria? Berde Pratoren bereizgarria? Bere bereizgarri nagusia ahotsean kokatzen dugu, ez? Beak
musika sortzen du teklatu batekin, sintetizadore batekin eta loopen bidez, baina esan daiteke ahotsean dagoela Berde Pratoren indargune nagusia, ez? Oso musika minimala dela esan dezakegu, ez du askorik, ez dago oso produzituta, ez dago kapa askorik ez dago, gaur egun teknologi berriak ematen duten abantailo horiek, ez kapa bat sartu, beste bat sartu, eta kasu honetan esan daiteke musikalki oso disko leuna dela, ez dago elementu askorik, eta beraz horrek ematen dio ahotsari indarra sartzeko tarte importante hori, ez? Bere ibilbidea repasatzeko aukera izan duzu, bidean bi disku ditu dagoeneko, eta beste disko bat prestatzen ari dela ere kontatu duzu. Bai, pasaren urtean argitaratu zuen Kondaira ederura izeneko lana, 7 kantuz osatua zetorren, ia ordubeteko musika biltzen zuen bertan, eta disko horretan egiten zuen, nola disko kontzeptual bezala, historia bat kontatu, pertsona ezberdinen eskutik, ez? Hala nola amaren kanta dago, alabaren kanta, lagunaren kanta, anaiaren kanta, eta kantu guzti horiekin osatu zuen Kondaira ederura diskoa. Aurten argitaratu da Jaikiera izeneko diskoa, vinilo txiki bat da, Egoa disketxeak argitaratua eta 2 kantu biltzen dituena, eta bertan bere garapena ere ikusten da, ez? Pixka territorio berrietan sakontzen du, beti ere aurretik abiatutako musika bidean. Eta aipatu zigunez, laster ikusiko du argia, behintzat digitalki, 4 kantuz osaturiko bilduma txiki bat, non Euskal Herriko musika taldeen bertsioak egiten ditu. Eta Euskal Herriko mugak ere dagoeneko zeharkatu ditu Berde Pratoren musikak, ez da? Bai, askotan, irudipena daukagu euskaraz egindako musika Euskal Herrian geratzen dela, baina kasu honetan ere, agian esan dezakegu Berde Pratori arreta gehiago jarri diotela Euskal Herritikat, Euskal Herrian baino, ez? Euskal Herrian baditu esan bezala zaletuak eta kontzertu esente eskaintzen ditu, baino era berean ere, Estatu Espainoleko hainbat herrietan eta hirietan ibili da, eta Sonar edo Primavera Sound bezalako jaialdi importanteetan ere parte hartu du, beraz bada zerbait. Berde Pratoren Mutilaren kanta bideokliparekin utziko zaituztegu, eskerrik asko Koldo Otamendi, eta badakizue gaur musika zuzenean protagonista 10 aurrera, eskerrik asko Koldo. Eskerrik asko zuei. Esan bezala, Berde Pratoren bideokliparekin utziko zaituztegu eta jarraian intzuliko gara eguneko elkarrizketarekin. Gaurkoan Josu Erkoreka lehendakari ordea eta segurtasun sailburua izango da gurean, orain arte.
Egunero legez, eguneko elkarrizketari ate irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurean dugu Josu Erkoreka, lehendakari orde, eta segurtasun sailburua, eguerdion. Eguerdion, bai. Bueno, eguneko albiste ere bada, eren egun gertatu bezala, Eusko Jaurlaritzaren Justizia Sailak preso bati emandako 3. gradua bertan beran, baliogabetu egin duela Espainiako Auzitegi Nazionalak. Zenbait balorazio egiten duzue? Bueno, hori joko arauen aplikazioa besterik ez da. Zan nahi dut, horrela jasota dago. Azken erabakia beti epaileak dauka. Eta, bueno, administrazio penitentziarioak bere erabakiak hartzen ditu, bere balorazioen arabera, eta hor kartzela guztietan, presontegi guztietan dago batzorde bat baloratu egiten duena, presoaren norabidea, eboluzioa, nola aldatzen doan, bergizarteratzeko zenolako baldintzak betetzen dituen ala ez, baina azken erabakia gero epailea berak hartzen du, ezta? Beraz, bueno, hor polemika sortu da, batzuk eta besteak iritsi kontrajarriak dauzkatelako horren inguruan, baina kasu honetan horrela dira arauak eta horrela aplikatu da, eta, bueno, ez dago besterik, baina, en fin, administrazio penitentziarioak bere lan egiten du, hori argi dago, eta ganoraz, zentsuz, eta ez nola nahi beti ondo oinarrituta hartzen dituen erabakiak. Oinarri juridikoak aintzat hartuta ez, manduelako 3. gradua preso hauei Eusko Jaurlaritzak, baina esan bezala Auzitegi Nagusiak nazionalak baliogabetu ditu, ez da lehen aldia ez da ere, ez dakit gaiak zenbateraino kezkatzen zaituzten, ere kolokan daudelako ere kudeak eta ez? Bueno, bereziki ez gaitu kezkatzen, esan nahi dut, joko arauen aplikazioa dalako, eta beste alde batetik, fokoak hain zuzen ere kasu konkretu eta jakin batzuetan jartzen direlako. Norbaitek horretan fokoa jartzeko interesa daukalako, ezta? Baina horrako erabakiak maiz hartzen dira, egunero eundak hartzen dira, edo hamarkadak hartzen dira asko, eta, bueno, fokoak kasu jakin eta konkretu horietan jartzen dira, interesa dagoelako hori nabarmen arazteko, baina horrek ez du balditzen zen sistema, ez da hemen justizia sailak erabiltzen dituen irizpideak eta planteatzen dituen jokamoldeak, urrundik ere ez da. Datorren urterako aurrekontu proiektua ere izpide, egunotan, atzokoan aurkeztu zenuten, esaterako segurtasunerako inbertzia, honeko 3 handituko da, datorren urterako, zertara bideratuko da, batez ere? Bueno, labur esatearren. Karo, gurea bezalako sail batean ez dira aurrekontuak barritzen goitik eta bera urte batetik bestera. Hemen besteak beste soldatak irunsten dituzte 4 eurotik 3, eta hori urte guztietan berdina da, ezta? Baina berrikuntzak egin beharra badago, batez ere baliabide teknologikoetan, baliabide telematikoetan, eta gero jasangarritasunaren ikuspuntutik baita ere lanak obrak egin behar dira ertzainetxe batzuetan, eta flota baita ere ibilgailuen flota berritu beharra dago kotxe hibridoekin eta entxufagarriak diren ibilgailuekin. Hor erronka garrantzitsuak ditugu, ezta? Eta gero, bueno, aurtengo nobedadea izan da lehenengo aldiz, ikusita batez ere baso zuten esperientzia zenolako izan den udan zehar eta uda ostean zehar, helikoptero bat alokatzeko lehenengo aldiz diru kopuru bat jartzen dugula aurrekontuetan, datorren urtean, aurtengoa izango balitz, baliabide propioak izan ditzagun, sozutei garrantzi gehiagorekin edo indar gehiagorekin erantzun alizateko. Hau, logikoa denez, Jaurlaritzak ez du bakarrik egiten, foru aldundekin batera baino, foru aldundien eskumenekoa baita, basoen kudeaketari buruzko eskumena, eta baita ere zuhiltzaileen inguruko eskumena, ez da. Zeren arabera hartu da erabaki hori, izan ere ikusi ditugu ere zelako zuteak izan diren azken asteotan, geroz eta ohikoagoak izango dira horiek gurean? Bueno, argi dago, aldaketa klimatikoak bere ondorioak dituela, eta ondorio horien artetik nabarmenena gure artean da muturreko fenomeno meteorologikoak ugaritu egiten direla, ezta?
Eta muturreko fenomeno meteorologikoen artean uholdeak daude alde batetik, gurean aspaldidarik ezagunak direnak, baina baita ere beste alde batetik baso-suteak, zuteak eta baso-suteak bereziki, Hauek guk ezagutu izan ditugu, baina ez dirudinez orain edo hemendik aurrera ezagutuko ditugun indarrarekin, Eta aurten, ikusi dugu benetan kezkagarria izan daitekela, eta ezinbestean pentsatu dugu gerora begira hor neurriak hartu beharra dagoela eta baliabide propioez hornitu beharra daukagula guk ere arrisku horrekin urrengo urteetan ere benetan jarraitzen baldin badugu geure indarrekin erantzuna alizateko ganoraz eta indarrez, eraginkortasunez. Aurrekontuetan barne biltzen den beste berritasunetako bat da, ertzaintzako agentek kamerak eramango dituztela soinean, datorren urtetik aurrera, zein helburu du honek? Honen helburu argia da gardentasuna. Ertzaintzak kalean ibili behar duenean, eta batez ere indarra erabili beharra daukanean edozein momentutan, manifestazio bat dagoelako edo hainbat baldintzetan, sarri gertatzen dira eztabaidak batek salaketa bat jartzen duelako esanez ertzain konkretu edo besteak desproporzioz jokatu izan zuela. Eta hor iritzi kontrajarriak daude, ikuspuntu ezberdinak daude, batzek gauza bat esaten du bestea kontrakoa, gero auziperatu egiten da hori eta auzitegiaren aurrean ere bakotsak bere tesia mantentzen du, gero irudiak ere izatekotan daudenean irudi partzialak izaten dira, batzutan manipulatua baita ere, orduan modurik argiena horretan zalantzarek ez izateko eta modurik gardenena informazio zehatza fidagarria eta epailearentzat baliagarria izan daiteken aukiteko da ertzainak berak, itzan bakotsak, horrelako egoeren aurrean indarra erabili beharra daukanean kamera piztu eta zer egiten duen eta zer egiten ez duen argitagatu egin da horre islatuta eta danon horerako ertzainaren beraren bermerako eta batez ere, epaileak horren inguruan prozesuren bat edo ezagutu beharra badauka, datuk eta frogoak eta hor mai gainean izango dituelako, gardentasun osoz eta argitasun guztiz lortutakoak, ezta? Nolakoa izango da orduan funtzionamendua? Une oro egongo dira grabatzen, ala agenteak piztu eta itzaliko ditu? Ez, horretarako protokolo bat egongo da. Ez gara lehenengo polizia hori martxan jartzen dugunak, badira, hemen ez asko oraindik ere horrelako tresnaketa dauzkatenak, ezta? Orduan horren inguruan badaude protokolo landuak. Une oro ez luke zentzurik izango, eztabaidagarriak ez diren egoera askoren aurrean grabatzen egoteak zentzurik ez daukalako, ezta? Baina momentu delikatuak sortzen direnean, protokoloak berak zehaztuko luke, indarra erabili behar duzunean, ala norbaitekin enfrentamentu bat daukasunean, ala norbait zure kontra datorrenean, edo horrelako baldintzak suposamenduak jarriko lirateke, eta horrelako kasuetan aktibatu, beti ere abizatuz, hori ere protokoloak izango du, zurekin dagoenari aldez aurretik abizatu zu, martxan jarriko dut kamera hemen daukadana, eta hortik aurrera mundu guztiataki han zer gertatzen ari den, eta gertatzen ari den guztia grabatzen ari dela ertzainak daukan soinean daraman kamera horrekin, ezta? Horrekin denok irabazten dute, gardentasunak, argitasunak irabazten du, ertzainak bermea irabazten du, eta justiziak ere nik uste dut aurrera pauso nabarmena ematen du, frogen ikuspuntutik, ez da. Datorren urtetik aurrera izango dira erabilgarri, hori egin aurretik frogarik egingo duzue? Froga bat egin izan zen, piloto bat, Irunen, Bilbon eta Gasteizen. Eta, froga horrek erakusten eman zuen, baliagarria, tresna baliagarria dela, baina, martxan jarri genituen aparatuak eta bere arazoak zeuzkaten, eta ajuste batzuk egin beharra zegoen, horren ebaluaketa bat egin zen, eta, hori egin eta gero, orain kontratua martxan daukagu, froga piloto horretaz haratago, erosi behar diren 387 kamera guztiak erosi alizateko. Horretarako espediente bat martxan jarrita dago. Gure kalkulua da,
datorren urtean, 2023 urtearen amaieran, kamera horiek egongo direla, eta horiek ja banatuko dira ertzainetxe diferenteen artean, eskura izan ditzaten, erabili behar dituztenak, logiko denez. Uniformean joango dira txertatuta. Bai, hemen aurrean, bai. Bularrean. Zer izango nuen, orduan aipatu dugu ez, praktika txarrak egotekotan ere, ateak irekitzen direla ez, ikerketak abiatzeko esaterako. Bueno, hori beti dago zabalik. Zer edo salaketa bat dagoenean, salaketa horiek ikertu egiten dira, aztertu egiten dira, eta asko gainera auziperatu egiten dira. Eta auziperatze bat dagoenean argita garbi gainera, horretan ikerketa, epaileak berak bultzatutako ikerketa bat dago, eta epaileak esaten du zer dagoen, zer ez dagoen. Baina kasu honetan, esan edot, artzain bakotxak bere kamera badarama, horrelako gertakizunetarako oso tresna baliagarria da, zer gertatzen den eta zer gertatzen ez den argi eta garbi geldituko delako horretan, ezta? Eta gero erantzukizun guztiak eskatu alizateko, ala zer gertatu zen zehazteko, ala horren ondorio juridikoak zehaztu alizateko, zer gertatu den horri buruz informazio zehatza argia eta gardena eukitea oso baliagarria da. Gaiz aldatuta, Irunetan arteko muga horretan protestak egon dira azken egunotan, ehundaka lagunek migratzaileen eskubideak aldarrikatu dituzten, zuzen ere azken urteotan 9 pertsona hil direlako Bidasoa ibaian, 2 urte honetan, nora ikusten duzu egoera? Bueno, kezkagarria da, baina, guk ezin dezakegu horrez ere egin, besteak beste hori gertatzen delako mugan Frantziako estatuak oztopoa jarri dituelako, batez ere etorkinek euren lurralde esparrura pasatu ez daitezen, ezta. Eta orduan, oztopo horiek gainditzeko pilatu egiten dira mugaren inguruan Afrikatik datozen epaileak batik bat, eta, pilaketaren ondorio izaten da, gero saiatzen direla han ala hemen, egun baten ala bestean, baldintza batzuetan, ala baldintza diferenteetan muga zeharkatzen, eta normalean izaten da bide arriskutsuak eta aukeratuz besterik ez daukatelako, ezta. Orduan, hor zer gutxi egin dezakegu guk, Frantziak berak hartzen duen erabaki bat delako, eta Frantziak hartzen duen erabaki horren kontra, nekez egin dezakegulako zerbait, ezta. Eraginkorra esan daiteken zerbait esan nahi dut, ezta. Garaiotan segurtasuna hitz egiten denean ezin dugu ahaztu internet edo mundu digitala, ez? Zibersegurtasunaz ere hitz egin behar da. Euskadin esaterako, Euskal Autonomia Erkidegoan delitu informatikoek 180 egin dute gora azken 4 urtean, zeintzuk dira ohikoenak? Bai, egia da, izugarrizko gorakada egin dute. Ohikoena fraudea da. 180 gutxi asko. Iruzur ekonomikoa. Baina kontuz, sarri askotan uste izaten dugu hori, salerosketan dabilenak bakarrik sufritu dezakela olako delitu bat, gehienak izaera horretakoak direlako. Baina kontuz, mehatxuak ere gora egiten dute, nortasunaren lapurketa ere gora egin du, sekretuak zabaltzearen delitua ere gora doa, badira, volumenaren ikuspuntutik, maiztasun gutxiago ematen diren delituak, baina gutxika gora doazenak eta euren eite kualitatiboa daukatena baita ere. Eraso sexualak ere, edo askatasun sexualaren kontrako delituak ere ematen dira internet bidez, gero eta gehiago. Beraz, arretaz begiratu behar zaio mundu horri, gure bizitza digitalizatzen den heinean, delitua ere digitalizatu egiten delako. Zer izan behar da kontuan orduan horiek ekiditeko? Bueno, hor prebentzio neurriak hartu behar dira, eta arriskua sektore diferenteetan diferentea da, baina, ertzaintza horretan asko dabil inguruetatik eta prebentzio neurriak nola har daitezken eta erakusten. Eskoletatik esate baterako, gaztei, adinez gazteak direnei, hainbat mintegi eta ikastore ematen zaizkie, ikusi dezaten zeintzuk diren bizitza digitalizatu baten arriskuak eta arrisku horien artean neurriak hartu ditzaten. Internet bidez, bestalde ere ireki duzue atea salaketak jartzeko, online egiteko salaketa horiek, behintzate delitu ez oso larriak direnean, ez da zer motatakoak salatu daitezke online?
Bueno, delitu tipuko horretarako da, urtua. Hau da, indarkeri gabe egiten den lapurketa. Zergatik, sarri askotan, personak ez dakilako benetan galdu egin duen mobila, kartera, ala kendu egin dioten, ala ostu egin dioten, ez du jakiten, ez da? Indarkeri gabe egiten delako. Eta horrako kasuetan, seguruaren aurrean gero salaketa egiteko, ezinbesteko izaten da lez aurretik ertzaintzaren aurrean ere salaketa formalizatzea, ezta? Eta horrako kasuak ugaritu egiten dira sarri askotan, eta ertzainetxeak behar izanik gabe, kolapsatu egiten dira horrako kasuekin sarri askotan. Eta horren ondorioz, benetan salaketa formalizatu bat behar duten delituak, igual ez dira behar haina ondo atendiduak izaten, jentea korapilatu egiten delako ertzainetxeetan. Orduan, horre guztiak, internet bidez egin daitezkeen guztiak, herritarren erraztasunerako, herritarren onerako, eta baita ere, ertzainak liberatu izateko eginkizun horietatik beste garrantzitsuago batzuetan zentratu daitezen, nik uste dut aurrera pausu nabarmena da. Atara kontu esate baterako, testiguak dituen delitu batean, hor salaketa ertzainetxean egin behar da ezinbestean. Ala eraso sexual bat, horrelako kasuetan ere, ertzainetxean egon beharra ezinbestekoa da, eta zu protokolo estu eta zorrotz bat zarraitu beharra dago, hori izin daiteke internet bidez egin, ez da? Baina hoiek ertzainetxean egin behar direnak ondo egin alizateko, ona da, gainontzeko guztiak, edo internet bidez batera arazorik gabe egin daitezkenak egin alizateaz. Horregatik gabiltza hoiek bultzatzen orain, ez da? Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontu ez aritu gara, baina Madrilen ere ari dira horiek negoziatzen. Testu inguru honetan, Gernikako estatutua edo transferentzien auzia, zein giro nabarmentzen duzu? Bueno, betiko moduan dago. Zan edote, Madrilen atxakia jartzen gauzak atzeratzeko eta oztopoa jartzeko transferentziak egin ez daitezen, eta hemendik bultzaka Eusko Jaurlaritzak bereziki, baina Legebiltzarraren babesarekin sarri askotan bultzaka egiten horrek prozesu horiek arindu daitezen. Sarri askotan esaten da arazoa juridikoa dela, zailtasun juridikoak dituela transferentzia prozesu horrek. Ez dut esango nik zailtasun juridikorik ez daukatenik, horrelako kasu batzuk eta transferentzia guztiak ez dira horretan berdinak, batzuk beste atzu baino zailagoak dira, baina hemen oztopo nagusia ez da izaten juridikoa, oztopo nagusia izaten da borondate politikoa, eta hori dagoenean oztopo juridikoak, ala zailtasun juridikoak gainditu egiten dira bateria arazoreik gabe, eta hori behar da, borondate politikoa eta bultzada politikoa ematea benetan transferentzia prozesuari, eta borondate hori badago eta bultzada ematen baldin bazaio, argi dago arazo juridikoak gainditu daitezkela batera arazorik gabe, orain arte egin izan diren moduan. Baina legealdi honetan horiek gauzatzeko moduan ikusten duzu? Bueno, zu bidean gaude, azken hitza gobernu zentralak dauka, azken batean eskumenak bere esku daudelako eta berari dagokiolako benetan eskua zabaltzea transferentzia gauzatu alizateko, baina egin kizun horretan gaude, guk ez dugu amorerik emango, orain arte bezala jarraituko dugu ekinean exigituz eta demanda planteatuz, eta, noiz bukatuko dan prozesua eta zenolako abiadurarekin aurrera egingo dugu, ez naiz ni ausartzen, urte askotan ibilan naizelako eginkizun honetan bai hemen eta bai Madrilen ere, eta, ez delako gauza erreza. Bultzada hor dago, konpromisua, Madrileko gobernuak hartutako konpromisua hortze dago, egutegia ere, beraiek sinatuta mai gainean dago, ez da betetzen ari, argi dago, baina hor dago. Eta beraz, batzuk eta besteak erabiliz, jarraituko dugu bultzada horretan. Bide horretan Iñigo Urkullu lehendakariak proposatu dio Pedro Sánchez Espainiar gobernuburuari eskualdatzeko falta diren horiek aztertzeko batzorde iraunkor bat sortzea, baina dagoeneko oraindik hilabete bate igaro da proposamen hori egin zuenetik eta ez du erantzunik jaso, zeren isla da hori? Bueno, ez da sintoma ona, eta Madridetik ez dute erantzun eman, baina hemen norbaitek, Alderdi Sozialistako norbaitek, esan omen du ez dela beharrezkoa horrelako foro bat, ezta? Nik uste dut lagungarria izan daitekela horrelako foro bat. Besteak beste, lehen aipatu dudan bultzada hori nunbaiten landu egin behar delako. Eta bultzada hori horrelako foro batean, horrelako batzorde iraunkor batean landu daiteke, eta ikuspuntu horretatik, egoeraren jarraipena eginez, kasuan kasurako bultzadarako laguntza bat izan daiteke.
jarraipen eginez kasu guztiak aztertuz. Bitarika batzordea eta bere organoak, bere menpeko organoak, negoziatu egiten dituzte transferentzia egitea erabakia hartuta dagoenean. Baina, karo, hori gertatu arte, erabakia hartu arte, jarraipen egin behar da eta bultzada egin behar da. Egutegi bat badaukagu egia da, uste genuen egutegi hori nahikoa izango zela, baina ikusten dugu ez dela nahikoa, egutegi egin zuenak berak, bere betetxe prozesua bazter batean uzten duelako. Beraz, holako bitariko batzordea lagungarria izan daitekela uste dut. Ikusiko dugu ia azken erantzuna zein den, orain arte ez da erantzunik egon. Hemengoa ez dut nik erantzuntzat ematen, Madrilek berak, ala Sánchezek berak erantzuna ematen ez badu. Ikusten duzue transferentziaren bat egon daitekela gertu momentuz? Bueno, badira batzuk bueltan daudenak eta asko atzeratuko ez direnak. Hurbileko trenbideen ingurukoa esate baterako, oraindik badira hor arlo horretan transferentzia batzuk egiteke, eta hori nahiko aurreratuta daude, eta transferentzia bat egin dezakegu, eduki dezakegu hemendik ez luzera. Baina gauzak oraindik lotu gabe daude osoan, eta ez naz ni ausartzen data konkretuak ematen. Gaiz aldatuta eta indarkeria matxistarekin lotuta ere, udan zehar ikusi dugu zenbat eta zenbat baziztada izan diren emakumeen aurka, jaien epe hori amaituta, ez dakit zen nolako ondorioak ikusten dituzun? Jaien prozesua edo garaia amaituta egia da, desagertu indirela ziztadak, eta ez da erreza gainera fenomenoaren interpretazio bat ematea. Zergatik gertatu izan da hori, eta zergatik gainera gero ez da zertan gauzatu ikuspuntu judizial batetik, salaketa gutxi egon direlako, baina egon dire salaketetan ere frogarik ez dagoelako, inor salatu ez duelako konkretuki, ziztadak salatu bai, baina inor konkretuki ziztaden autore gisa ez da ezer lortu, kamarak ere ez dute ezer harrapatu, eta inor ez da testigurik izan ere, emakume batek ziztada sentitu duenean, norbait ziztada hori ematen ikusi duenik. Orduan, fenomen honen jatorria zergatia eta ez da erreza interpretatzea. Baina kontua da, errealitatea da, gaur-gaurkoz, udan izan genuen pilaketa hori, erabat ezagertu dela, eta, orain ziztadarek ez dela nabarmentzen han ala hemen kasu bakarren batean baino, ez da arazoa ikuspuntu polizial batetik momentu honetan pentsat, ikusiko dugu etorkizunean zenolako bilakarea duen horrek, ez da? Azken galdera bat ere, apustu etxeekin lotuta, legedia aldatu zenutelako, ez? Batez ere adingabeen sarrera hori ekiditeko, ez dakit bermatzen ari den? Ointxu jarri ditugu multa bi, garrantzitsuak, Bilboko jokoetxe batzuei jarritako isunak dira, sartun eta adinez gazteak bertan inspekzioak aurkitu dituelako, jokatzen, jokoan parte hartzen, eta beste batzuk ikusten, eta ezin daitezke gauza bat egiten, ez bestea egiten egon. Beraz, hori aplikatzen dago, aplikazio bidean egon badago, eta horren aplikazioan isunak ere ontsu momentu honetan jartzen ari gara. Joan den azteko kasuak aipatu ditut, ezta? Ados, Josu Erkoreka, Eusko Legebiltzarreko lehendakari orde, eta segurtasun sailburua. Eskerrik asko gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei. Tarte baten ostean itzuliko gara egunero legez solasaldiari ekiteko, gaurkoan gurean izango ditugu Izar Castillo eta Ibon Meñika ere, orain arte. Kaixo, gaur Sakanako Irurtzun, Izurdiaga eta Etxarren eragoaz. Bazatuzte gurekin? Guazen! Lau erma artean, ta ezin urtean, triste nabil, oien itxun dute. Ane Martija, zu zara hemen, zu entzutera etorri gara, baina zu entzutera etorri baino lehenago ezagutzera ere bai. Ez diet esan oraindik ikusentzulei norekin nagoen, Nerea Balda.
Zurekin agozta. Hori da. Irurtzundarra. Irurtzundarra. Betidanik. Betidanik. Ikote! Nora ekarri nauzue? Bueno, pues... Irurtzunen nago, baina nora ekarri nauzue? Pikuxarrera. Dituzue, dantza talde bat duzue, baina baita izaki mitologikoak.
Egunero lege solasaldiari ekingo diogu, horretarako gaurkoan gurekin ditugu Izar Castillo, eguerdion. Eguerdion. Eta Ibon Mineka ere gurekin, eguerdion. Euskal presoen egoerari buruz hitz egiten hasiko gara. Aste honetan, bi euskal presori 3. gradua deuseztatu diolako auzitegi nagusiak, fiskaltzaren elekite bati men eginez, 7 daude dagoeneko gainera mahai gainean, beraz ere azkenak izan ez daitezke. Ikusiko dugu informazioa lehenik eta ben, eta jarraian komentatuko dugu. Ez dugu informazio hori, beraz, aurrera jarraituko dugu, esan dugu 36 orduko epean, bata, eta gero bestea, lehena izan zen Mikel Zanargimiro, eta gaurkoan Aitor Esnaola espetxera bueltatu behar izan dira. Zeren isla da, ez dira lehenak ez da ere, urte honetan ere izan direlako, gradu aldaketa horiek deusestatzeko saiakerak, Audientzia Nazionaletik, nola ikusten duzu egoera? Batez ere, salbuespen neurrien aplikazio sistematikoaren adierazlerik garbiena da. Gaur egun, beste batzuk baitere indarrean egon dira zoritzarrez hamarkadetan, urrunketa politika amaitzear dan honetan, entzutegi nazionalak iraganari katramilatzeko noiteko asmo zital bati erantzuten dotzu, eta argi dagoena da, batez ere, gaur egune euskal preso politikoak harturiko noiteko autuarekiko noiteko erabateko oztopo eta boikota bihurtzen dela. Urtetan entzun izan ditugu mantra pilo bat, entzutegi nazionaletik eratorretakoak nagusiki, eta gaurko testu ingurua erabat aldatu denean, euskal jendarte noiteko gaienko sozialaz baitere bat egiten duen jokabide bat, ibilbide bati erantzuten diakonean, erantzuna boikota eta oztopo baino ez da, ez? Eta realidadea da, galdetu beharko niokena zeintzuk direzen metako arrazoiak. Gaur egun, zeintzuk dire argudiatzen direzen arrazoiak, horrelako 3. graduak, espetxe sistemak aplikatzen dituen 3. graduak atzera jotzeko. Zein da fiskalak horrelako jokabide bat hartzaren noiteko arrazoia. Gainera modu sistematiko batean aplikatzen dute. Gaur egun 3. graduan bizi diren edo dauden hainbat presori, jada errekurritu zaizkienak, batzuei indarren jarriakina, baina beste batzuk baitere, mamu hori edo arrisku horrenpean bizi direnak. Eta argi dagoena da, erantzuna, ez dio erantzuten ez da bilbide penitentziarioaren logikari, ez dio erantzuten ez da ere preso horrek hartu izan duen noiteko jokabidari, erantzuten dio gutxutxean, mendeku gozeari, entzutegi nazionalak katramilatua edo hor gotortua egon nahi du, eta Euskal Gatazkaren noeteko konponbide klabetan aurrera pausutrako bitartekoa izan beharrean kontrako norabidean erantzuten dion frankismotik datorren jokabide oso bat, eta Euskal Gehiengoaren nahiarekin baitere guztiz urrundua dagoen elementua da ez. Urtarrilaren 7 deitua dago manifestazio erraldoi bat Bilboko kaleetan sare deituta, eta zoritzarrez beste behin ere arrazoi gehiago ekingo ditugu horren alde egiteko, eta kaleetatik baitere adirazteko horrelako jokabideak ez daukatare lekurik gaur eguneko Euskal Herrian. Bueno, ados esandako guztiarekin, ze nire ustez azken finean da mendeku sistema bat jarraitzea konfliktua areagotzeko eta jarraitzeko bizi izaten. Ni politika aldetxo batera utzita niri gustatuko litzaiake pentsatzea zelan sentitzen diren gure presoak azken finean, estatuak jarritako araua jokatzen ditugula, eta gertatzen dana da eurei ematen dotzienean gradu hori hasten dira bere bizitza beste joku baten, beste era baten planteatzen, azken finean, izango dute askatasun ordupio, orduak, izango dituzte lan egiteko aukerak, gizarte mailan izateko beste bat, eta batean mendeku politika hau dela eta bertan bera gelditzen da, dira berriro euren ametzak, euren familian zera itxaropenak, eta honi ez dut zainork erantzuten, Ibonek esaten dagoen moduan, zeri erantzuten dutzo politika honek. Ze oindela hamarkada bat, eta bere mugimenduak utzi zituen, eta jarraitzen dugu presoi eta euren familien ganako eta euren gaineko mendekoa ikusten egunero, bai egia da,
postu behar garela beste jokabide batzuen aldetik gure kartzeletara ez dugula nahi kartzelen egotea, baina bai hurbiltasun horren, baina zer gertatuko litzateke mendeku hori adibidez atxeruntz, aldentzen badira berriro presoak zeuren eskuetan dauz. Hurbiltzen duten moduan, aldenduaren heldute Euskal Herritik. Orduan, zeri erantzuten dutze honek. Gu jarraituko dugu gure presoen papera aldarrikatzen, azken finean legeak esaten du, zuk zure kondena egiten baduzu, dekozula erreinsertzioarako zera, baina gertatzen dena da Euskal presoekin hori ez dela aplikatzen. Aplikatzen dela bakarrik mendeku eta salbuespen neurriak. Salbuespen espetxe politikaren beste argibide bat da, eskubideen urraketa argia gainera, izan ere baldintzak betetzen dituzte horietako asko eta asko, duela urteak batzuk gainera kalean egon beharko lukete, eta dena den oraindik ere Audientzia Nazionaletik ari dira esi hori jartzen ez, eta aurrera pausuak atzera botatzen, honi buruz ere galdetu diogu gaurkoan, Ignacio Oyarzabal, Zareko bozeramaileari, eta hoxe da esan diguna. Badago oraindikan Audientzia Nazionaleko Fiskaliaren aldetikan mendeku eta gorrotuan oinarritzen den jarrera bat, eta etengabe azken denboretan ematen ari diren pausoak, ematen ari den norabide hori oztopatu nahi dutela, eta zalantzarik gabe nahiago gaituztela iraganari begira, eta azkenean konfrontazio horretan jarraitzea denok desio degunez elkarbizitza eta etorkizun hori eraikitzen baino. Egoera honen aurrean Eusko Jaurlaritzak ere hitza hartu du, gaurkoan gurean izan dugu Josu Erkoreka lehendakari ordea, horri buruz ere galdetu diogu, eta aipatu du azken hitza dena den Audientzia Nazionalak baduela, entzuko dugu. Azken erabakia beti epaileak dauka, eta administrazio penitentziarioak bere erabakiak hartzen ditu, bere valorazioen arabera, eta hor kartzela guztietan, presontegi guztietan dago batzorde bat baloratu egiten duena, presoaren norabidea, evoluzioa, nola aldatzen doan, bergizarteratzeko zenolako baldintzak betetzen dituen ala ez, baina azken erabakia gero epailea berak hartzen du, ezta? Beraz, hor polemika sortu da, batzuk eta besteak iritsi kontrajarriak dauzkatelako horren inguruan, baina kasu honetan horrela dira arauak eta horrela aplikatu da, eta, ez dago besterik. Ez dago besterik, horixe bera pentsatzen duzuen zuek, alde batetik kudeaketa dagoelako, egun Eusko Jaurlaritzaren menpe dagoena, baina bestetik espetxe politika, Espainiar Estatuaren menpe, baina horren aurrean ezin dezake zer egin Eusko Jaurlaritzak, esaterako hirugarren graduak oinarri juridikoak dituzte, epatu dituzte, ezin dute hori nabarmendu era batera edo bestera, zer uste duzue? Nik uste dute, eta hau azkenean da, behan dagoen historia berdina egunerokoa da, kompetentziak dira. Baina, niri esait balio esatea bebai, eski hau da dana, eta orduan Google ditzen gara. Euskadik, Euskal Herriak ez, baina Euskadi badeko bere gobernuak, eta ezin duena da esatea, bere biztanlego pertsona bati aplikatzen jakiezala, hainbati aplikatzen jakiezala salbuespen neurriak, eta ez esatea ezer. Eta esatea behintzat, eski hau da dana. Hau da dana, azken finean, Estatu Espainolaren lege menpean gauzelako, baina ze minimo esatea, akatatu egin behar dugu, ze azken finean legea da, baina ez gaude ados. Zergaitik, honek jarraitzen du, salbuespen neurri hauek aplikatzen, honek esaten ari dago, konfliktuak zuek areagoatu egiten ari zariela, eta gu nahi duguna da, zuek esaten duzuen moduan, zauriak itxi behar direla, beti gauzela berba egiten konfliktuaren inguruan, baina zuek egiten duzuena da, gatsa sartu. Orduan, Eusko Jaurlaritzak ezin dagoena da, gelditzea esku bata bestearen gainean, eta esatea hau da dana, dagoena eta akatatu egiten dugu, baina esan zeo zer, behintzat protesta formal bat egin espetxe, ez dakit, barrutiko ministerio horretara, ez dakit, dinot nik. Ni banatu horreta, gainera horrelakoetan baitere, Eusko Jaurlaritzatik baitere aputxo bereizten diren planoak, eta plano bakoitzaren badude baitere nebiteko arista edo erpin ezberdinak. Bat da, Izarrak aipatu duen, kompetentziaren inguruan marko legalari buruz, administrazio kudeaketari buruz hitz egin behar badugu, hor hitz egin behar dugu baitere,
beraren noiteko kudeaten gainean dagoen irakurketa zitala, eta horren aurrean baitere egon daitezkeen aterabideak, ez? Batez ere, aplikatzen dalako modu sistematiko batean, salbuespen legedi bat, utxutxean euskal preso horiek daukaten izera politikoagatik. Hor badago zer egin. Eta gero bigarrenik badago, bigarren plano bat, horri buruz igual gutxiago hitz egiten duela, eta dala, dagoen, borondate politikoa, eta dagoen noiteko asmo politikoa atzean, eta horren aurrean, egon barko lezateken, noiteko jarrera politiko bat, ez? Eta batez ere, ze plan anton igual bere iztu daitezke, ez? Nik uste dut oso posgarria edo beharrezkoa eta lagungarria dira, ez? Izarrek joan da lildoti baitere, dibes oin dela gutxi, emon izan direzen kasu batzuetan, Donostiako udalak, hau batez hartu duen noiteko adirazpena. Badalako nobait ere, udal ordezkaritza batek adirazten duela, modu zabal eta bateratu batean, egon daitezkeen ikuspegi ideologiko eta politiko ezberdin artean badaude ere, nobait ere, badagoela posizio bat horren aurkakotasuna adirazteko publikoki, ez? Hori batetik. Bigarrenik badago baitere, kontsentsu sozial zabal horretan, sindikatuek hartzen duten jokabidea, alderdi politikoa hartzen duten jokabidea, instituzietatik indaitekena horretan, badago noeteko, ez? Egiteko zabal bat, ez? Eta batez ere nik uste dut, elkarkidetzan edo elkarlanean igual, ez? Duela bere garrantzi, ez? Beste gauza askotan seguramente bere iztuak egon gaitezke, politikoki, esan nahi dute beste iritzi batzuk egon daitezkelako, baina gai horiek eskubidurraketak direnean, modu bateratu baten erantzutenen beharra, beste batzuetan dauden bezala, horrekiko baitere posizio irmo bat eta aurrera pausu bat emoteren beharra, ez? Eta hor Eusko Jaurlaritza baitere baduka zer egin, ez? Zer adirazi eta zer praktikatu, ez? Orden, marko legal utxean epaile batek hartzen duen jokabidearen gainean irakurketa egiten badugu, eskubidurrak eta ezberdin aurrean noeteko jarrera oso pasibo eta eskor batean kokatzen gara eta trasladatzen diogu euskal jendarteri gainera ezintasun bat. Eta aurrera pausuak emoteko noeteko behar bati, instituzioek ez daukatela akonpainamendu lan hori egiteko beharrik edo asmorik, ez? Eta hori nahiko etxigarri litzateke, beraz, nik uste dut, askoz ere proaktiboa izateko jokabide bat badago, eta zer egin egon daitekela eta gainera beharra badago, ez? Gauza garrantzitsu eta zitzaiten gara, ez soilik pertsonaien askatasunaz, baizik eta eskubidurrak eta horiek nola gainditu, eta batez ere, konponbide klabean herri honetan, nola aurrera pausuak emon, bakezken toki horrek askoz ere erro handiagoak ukinditzen urrengo belaunaldi begira. Gaurkoa konponbidean jartzaren bitartez. Nik uste dut hor badago zer eginik. Nik uste dut mezu oso argia bidaltzen dutela eta da ez jakula inporta segertatzen den presoen inguruko hainbat aferetan zergaitik. Ze eura bere hitzetan guk akata egiten dugu eta badakigu dana dagoena, baina zuoi adibidez Estatu Espainoletik datorrenean sententzia bat zure interesen kontran doia zena, egiten dozuen lehenengoa da rekurtsoa jartzea. Eta behintzat, keja formal hori. Baina, kasu honetan, zuen jarrera da, azken finean, pizkatxo bat apuntalatzea hor dagoen politika. Azken finean zuk, eztabaidatu aldozu honen aurrean. Guk zarek egiten dagoenean manifestaldiak, zenbat Eusko Jaurlaritzako buru nagusiak doiaz manifestaldi horretara. Eta ikusten ditugu pertsona ezagunak eta publikoak direna. Orduan, posizionamentu politiko bat dago. Zuek ez badozu egiten gobernu moduan, behintzat egin aldozue. Ez? Individualki, baina ez dozu egiten, zergaitik. Ez jatzuelako, importatzen zer gertatzen den, guren presoekaz. Epaitegietan jarraituko dugu, kasu honetan geurean, Gasteizeko epaitegian, arrabotsa sortu duelako jaio berri baten izenak. Gurasoek hasia jarri diotelako aurrari, baina epaitegiak bertan bera utzi dute izen hori, esan dute, agian esan nahi izan dezakeen, esan nahiari lotuta gutxi ezgarria izan daitekela, eta epaileak berak erabaki du izen hori aldatzea, eta hasia latinezko, ustezko latinezko izen horrekin erregistratu du. Ikusiko dugu. Urriaren 22an jaio zen Azia eta gurasoek izen hori jartzea erabaki zuten soinua gustuko zutelako eta esanaiak etorkizuneko fruitua ekartzen zielako gogora. Baina erregistro zibilean inskribatzea uko egin dio Gasteizko epaile batek. Haren arrazoi nagusia da konnotazio negatiboa izan dezakeela.
Horrekin batera, gurasoek jasotako oharrean azaltzen zuen ezin zutela izen hori jarri inore zegoelako izen horrekin inskribatuta eta substantibo bat zelako. No entienden cómo se admiten nombres como castigo, por ejemplo, que es Zigor, y no se admite este. En latín sí y en euskera no entiendo. Euskaltzaindiari galdera egin diote gurasoek eta ez diote arazorik jarri hasia izenari. Hala ere Euskaltzaindiak ohartarazi duenez, eurek informazioa eman egiten dute eta ez dute ahalmenik erabakiak hartzeko. Garbi esan behar da, Euskaltzaindiaren esparrua, eskumen esparrua, arlo linguistikora mugatuta dagoela. Azkenean gurasoek jaso zuten epaiaren oharra, bertan azaltzen zen haurrari zia izena jartzea erabaki duela epaileak. Antzeko soinua duela argudiatuta eta latinez hasia esanahia duelako. Familia ez dago ados epailearen erabakiarekin eta segurtasun juridiko eta fede publikoaren zuzendaritza nagusira joko duela iragarri du. Hortxe, gertatutakoa, zer iruditzen zaizue, epaiak emandako argudio hori sinesgarri iruditzen zaizue, beste aldaeraren bat ere egon daiteke? Bueno, hartuko dut hitza, ze eske honek gogorarazi nau nire bi alaba eta umearekin gertatutakoa. Ni jun nintzen bere momentuan jartzeko izena, eta ni bebain nire aitak izan zeuan, porque gero Euskaltzaindiak, eta azpimarratu dut, ez dute erabakitzen. Bueno, nik esaten dut, erabakitzen dutela. Nire momentuan nire aitak izan zeuan izar jartzea bakarrik, momentu horretan esan zuten mutientzako sala, eta nire aitak jarri behar izan zeuan ne. Eta nire izena ofizialki izarne da, ez izar. Gertatzen dena da, gero aldaketa egin dutela, orduan ez daitela esan, ez dutela erabakitzen. Bale, hori alde batetik. Azken finean, aldatzen dabe momentu baten mutientzako, beste momentu baten neskentzako. Ni jun nintzen legearekin eskuan eta legeak esaten du. Izena ofensiboa ez bada eta umearen duintasunen kontra ez baldin bada, bai egia da zuk aurkeztu behar dozula izen esango duke normalean ez dela erabiltzen ofizialki paper bat igual konsulado batek edo enbajada batek aurkeztu behar dozula, eta niri flipatu ninduna izan zen idazkaritzarekin 3 ordu eta piko eztabaidatu ostean joan zana epaiaren bila eta epaiak esan zuela baietz jarriko zutela nire nagusiaren izena, baina bere momentuan esaten zuten edo Miren edo Maria. Jarri behar nuela aurretik. Bueno, barkatu, nik esan nien horrelakoak ez zirela gertatuko. Osea, nik ez dut ulertzen, hasia zer nolako, duntasunaren kontra joan alda hasia deitzea. Ez que nik ez dut ulertzen. Eta honen azpian dagoena, niretzako da alde batetik euskarafobia hutsa, gero batzutan, da, inposaketak sortzea, azken finean, nik legeari, lotu egiten naz, eta esaten ari hotzut, ez doala umearen duintasunaren kontra, nik ulertzen dut, eta nik flipatzen dut, hainbat herrialdetan Hitler deitu aldozuela umea. Ez gara horretara heldu, eta espero dute eseltzea. Baina hasia, eta gurasoek oso ondo azaldu dute, dala, hori, etorkizunaren fruitu hori, eta non dago horren arazoa? Nik galdetuko nioke, zergaitik zuk ezin dutzezu jarri zure umeari, eta hainbat kasu ikusi, eta entzun ditugu, gero gertatzen dabe bai, zen olako pertsonarekin topatzen zaren, ze bigarrenarekin adibidez, ospitalean izan zen, eta bere izena, Euskaltzaindiak momentu horretan esaten zegoen neskentzako sala, eta jarri zuten mutia izan arren. Orduan, zer gertatzen da, gurutzatu behar dituzula eskuak zure umea izango dauen izena bizitza osorako tokaten jatzun pertsonarekin mesedez ez daitela ez ditzala arazoak bilatu? Nik eske flipatzen dut. Gero bai lotu behar garela arauetara eta legeetara gauza batzuentzako, baina gero, hain garrantzitsua dan, pertsona batentzako bere izena, alako gauzak gertatzen diretan. Bueno, nik eske nago ez dut ulertzen. Ez hori bakarrik, epaiak berak alde bakarrez hartu duela erabakia, eta zia bezala registratu duela, ez? Gurasoekin konpartitu gabe. Bai, bueno, lehenengo eta behin, esan nahiko nuke,
zorionak gurasoi eta ongitorri hasien. Ze, modu paradogikoan dinot, baina, ez, ume baten jaiotza, problema bat bihurtuten zaiolako gurasoei. Eta gainera, emakumeak erditu barri, egoera, gogorro bat pairatuta, eta 2 egunetara, eta horrelako arazoekin topatu behar izatea, eta sistema judizial oso bat, horren noiteko, talka neukitzea. Ja horre maite neko surrealista da, suplatatzen duzun bezala, Orduen nik uste dut, portu berra, muga jaiotzen dalako, eta gainera hasia deitzen dalako, eta beraiek aukeratu dutelako. Bigarrena, eta bat nator Izarrek esan duenarekin, oso kuriosoa da, ez dakit ze epaile izateko karreran, ze unetan, ze materiatan, linguistikaz adituak bihurtzen diran, jakiteko, zein izenek daukan jatorri bat, ze bilakara daukon, eta zelako zentzu, ez dakit ez, linguistiko eta alako eukin dezake justifikatzeko horrelako argumentazio bat. Eztabaidagarria izan daiteke nik banator, eztabaidagarria izan daiteke baita ere, Euskaltzaindiak hartzen dituen zenbait irizpidekin, eta irizpide horiek zelan aldatzen dituen eta modu ze pedagogia eskasarekin lantzen duten baita ere euskal komunitatean, hori baita ere gertatzen da, ez? Eta izen batzuek hartzen duten horieteko aldaketak askotan baita ere, neko ulertezinak edo zailak dira ulertzeko, ez? Baina lan dabe, eztabaida hori gaur ez da hanez, kuriosoa bihurtzen zait, eta kuriosoak akotxen artean edo oso azpimarran jartzen dut, kuriosoa bihurtzen zait, epaile batek Euskaltzaindia baino gehiago jakitea, horrelako, jatorri dune izen bat, euskara duen jatorri bat, ekarri dauena da euskara dela, hori danok euskaldunok badakigu, horrelako izen baten aurrean, horrelako jokabide bat edukitze, ez? Eta, euskarafobia hitz egin du Izarrek, banator, eta nik uste dut horren atzean baitere, sistema judizial batek aplikatzen duen horieteko logika, eta kasu honetan Gasteizko ebazpen honen bitartez, badala hizkuntz gutxitua gutxiesten duela, ez? Eta sistema judiziala zoritzarrez horrelako adibide desentetxu eukin izan ditugu azkeneko hilabeteta eta urteetan, ez? Bai izenei begira, ze ez da kasualidad eta ez da berria eta ez da lehengoko aldia, eta baita ere bestelako jokabide batzuk euskara bera zaila dela esateraino, ez? Hasia esatea epaile jauna ez da hain zaila. Uste dut hori baitere onartu beharko genukela. Eta fondoan gainera, nik uste dut baitere badauladeko ez da kasualidadea, Gasteizen azkeneko hilabetetan baitere zenbait epailek egin izan dituzten ebazpenak, ez? Eta euskara erekiko eta hor problematika oso bat dago. Eta da, lehen aipatu dutena, ez? Uste dut euskarak plano publikoan eta gure bizitzaren jarduera guztien izan beharko luken nobiteko tresna izaera, baztertu eta nobait ere gotortzeko nobiteko jokabide bat dago eta sistema judizial oso baten nobiteko jarduna horren kontradoa. Eta guko ustot horren aurrean ezinezkoa doko gula hori berau onartzea eta erabat justifikagarria da gurasoek horrelako jokabidea hartzea. Izenei begira apunte bat, porque, claro, eztabaida sortu da eta nik gaur enteratu naz, 1980 urtean Ibon baitere basela debekatutako izen bat, eztabaiden ondorioz, eta urteak pasatu da, badaude Ibon desente, beraz, borrokaren bitartez lortzen dira hasia gehiago ereitea, eta zorionak gurasoei. Gasteizen geldituko gara, bestitzordu bat dagoelako gaurkoan hain zuzen ere Gasteizeko Askabide klinikaren aurrean mugimendu feministak deituta azken aldian eta legearen aurka, abortatzeko eskubidearen aurka eta klinika parean, klinika aurrean antiabortistek egiten dituzten protesta horiek salatzeko eta horiei aurre egiteko. Haurdunaldiaren etete doakoa eta duina aldarrikatuko dute gaurkoan, Izar. Niretzat da ezinbestekoa dan aldarrikapen bat, emakume batek ez badu ume bat izan, niri berdin zait bortzaketaren ondorioz, despiste baten ondorioz edo ez duelako nahi ondorioz, inork ezin dio esan ume hori izan behar duela bai ala bai. Pasaren egunean eta oso deigarria gertatu zitzaidan iragarki bat ikusi nun, etortzen zen, 14 bat umetxo bat, neska bat, esan ez nahi zuela adoptatu ume bat. Orduan, klaro, emakumeak esaten dio zelan adoptatuko dozun, behar dozu, zera ekonomikoki baldintza batzuk, psikologikoki, tal,
Eta batean dator beste 14 urteko neska bat aurdun dagoela, eta abortatu nahi dagoela, eta esaten dutzie ezetz. Orduan, claro, globalki egin aldugu como ikuspen bat, nola zuentzako hor hautza dan zeo zer, gure umetokian dagoena momentu horretan dinozue bizitza dela, eta bizitza esan arren nik ez badoten nahi izan, zuek baldintza guzti horiek kudeatuko dozue edo bermatuko dituzue. Azken finean, gero zerekin dago bai askotan lotuta nahi eza. Aberatzek ez dute abortua egiten? Bai, baina gertatzen dena da, beti segurua, beti garbia, beti dala, azken finean, dirua daukatela, debekua hori sota egiteko, gertatzen zen adibidez frankismoan. Nora zijoazten? Londresera, Parisera, dirua eukiezalako. Baina emakume txiroak, eta klaro, azkenean, hilkortasun horren bebaitasa oso lotuta dago txirotasunarekin. Azken finean, emakume txiro asko, egin behar dutena da, etxean egiten diren abortu latzak, abortu horiek askotan amaitzen dira, emakumea desangratu egiten da, eta emakumearen heriotza. Baina gertatzen dela da, probida ditzen direla, baina, berdinako emakumea hiltzen bada. Orduan, nik eta feministok beti egingo duguna da, aldarrikapen hori izatea, azkia izan behar dela, ez da egon behar inolako baldintzapenik emakume batek hartzeko erabaki hori, eta izan behar dela segurua, eta noski doainikoa, eta gizarte segurantzak ordaindutakoa. Segero dago itxelesko negozioa. Dana privatizazioaren bitartez joatea. Eta datortzu, gero, gertatzen da pribatuan, eta ez bakarrik pribatuan zenik topatu dute pribat emakume publikoan, ideologiaren arabera, matronak hasten dala esaten, baina, karo, igual pentsatu behar dozu. A ber, ez dute zer pentsatu behar, esan badot ez da. Inork ez badotza jartzen, salbuespenik, adibidez, bortzaketa baten aurrean, nik ez badot esan baietz. Bortzaketa bat dala, zergaitik nik esaten badot baietz abortatu egin nahi dagoela emakume bate edo gizon batek esan behar dit niri zer egin behar dudan nire umetokearekin eta ume horrekin. Dinot. Nik erabakitzen badot nire erabakia da, puntu errespetatu ez da bestelakorik. Bestela, hartu daitezala ume guzti horiek eta ja jaio direnean, bermatu daitezala, gero bizitzaren emakume horren bizitzaren baldintzak zeintzuk dire. Zuk derrigortu egiten gaituzu, pertsona horiek umeak izaten, baina gero ume horiek ez dabe hasi behar diren moduan, ze azken finean bere bizitza baldintzak ez dabe ermatutak. Orduan, ez? Eta hau da, ultrakatolizismoaren, el mea culpa, el zer egin behar dugun, baina hori bai, jaio danean. Baina gero bebai alde batera uzten dugu, porque el santo de domingo. Horixe aldarrikatuko dute gaurkoan Gasteizen, eskubide bat badela eta inork ez duela erabaki hori ezbaian jarri behar, ez da ere jazarpenik egin behar, Askabide klinikaren aurrean behin eta berriro ikusten dugun bezalaze. Gaiz aldatu behar dugu eta memoria izpide ere izango dugu, memoria demokratikoaren legearen ostean gaur goizaldean Keipo de Llano general frankistaren gorpuzkiak atera dituztelako Sevillako Makarenaren basilikatik, hain zuzen ere, txalo artean hartu dute batzuek, baina baita ere frankismo biktimen aldeko aldarriak entzun dira ozen. Entzungo dugu. Horixe gaur goizaldean gertatutakoa eta esanguratsua ere ez, horrelako eginkizun bat, horrelako orduetan eta iaia argibiderik eman gabe, iaia argitaratu gabe egin izana. Erderaz edo gaztelerazten da mudan con nocturnidad y alevosía.
Eta horrelako egoera bat, 50 urte eta gero eman dana. Nik uste dut horrek danak adierazten du, ez? Egiteko modua, hainbat urte eta gero, eta non egon izan da orain arte, eta zenolako ohoreak edo naiteko leku zentrala eduki izan du, ez? Goratu behar du gainera, gutxienez horrelako figura bati egozten zaizkiola ardura du moduan, 55.000 hildako baino gehiago. Gerra testuinguru batean 5 konzentrazio esparru sortu edo sustatu zituela. Eta bere heriotza eman eta gero, elkapera eukin izan du, nolaiteko babes erlijioso baten pean. Kurioso da baitere ez, Makarena Basilikak edo eukin duen noiteko jokabidearen arte, baliatu izan dalako limbo juridiko batetaz, bere horretan mantentzeko. Eta, behin legedia baten legedia indarren jarrita gero, noiteko aplikazio bat eukin du, baina urteetan baliatu da limbo juridiko horretaz, bere horretan mantentzeko. Besteak beste horrelako pertsona bati egozten zaio, edo gutxienez susmak daude, Federico García Lorca olerkari izandakoaren noiteko heriotza sustatu izan, eta uste dut erantzutiko berena olerki edo poesien bitatez emon daki horkela. Zuk uste duzu denborak sendatu eta hormak izkutatu egiten dituztela, eta ez da egia. Besteak beste ere emakumeen aurkako bortxaketak bultzatu zituela, republikanoen bortxaketak, besteak beste, zerrenda luzea da ez, gizonek egindakoaz. Niri gai hau benetan ikutzen nahuala, nire birraitita egon zan 9 urtez konzentrazio kanpo baten, orduan nik entzuten dudanean nire adineko pertsonak Viva Franco esaten, zeo zer mugitu egiten zait barrutik, ni ez dakite zeo zer ez duen funtzionatzen ondo edo ideologikoki ez dute zer ulertzen. Niretzako, zuk esaten duzun moduen con nocturnidad y alevosía atera dituzte guztiak. Eta bota, ez dakit, zabortegi batera. Azken finean, hau gertatzen da, 50 urtez izan dugulako transizio supuesto demokratiko bat, ez da nahi zana, orain aprobatu da lege historikoa hori, eta ni nago itxaroten, benetan aplikatzea eta debeko egitea hainbat apologiari, eta gero hartzen dugu gurera, Euskal Herrian inguruan eta beti jakin izan dugu, eta haren inguruan dagoena, apologia zehoz esaten badozu, zaude auzotegi nagusian 10 minututan. Baina gertatzen bada frankismoaren inguruan, ikusten dugu zelan simboloak jarraitzen dabe hainbat eraikinetan, jarraitzen dugu ikusten zenolako aldarrikapenak egiten dira hainbat partidu politikoen aldetik, ikusten dugu zelan manifestazio bat egon alda Hitler bebai eta Mussoliniren aldeko mugimenduak egiten Frankorekin batera, ikusten dugu nola poliziak simbolo horren aldarrikapen tzaileak izango direla bebai, aldarrikapen honen inguruan bebai egiten dutela, eta estatuak hainbat eta hainbat gauzetarako, eskua sartzen badu momentuan, frankismoak, eta, claro, hau oso zaila da, azken finean dira las cloacas del Estado. Gobernatzen dutenak direnak. Eta guztiok badakigu direla euren ondorengoak. Hori gertatzen den bitartean, eta hau ez da aldatuko gaurtik aldera, gaurtik bira, egon dira 52 urtez hor dauz eta jarraituko dabe, nik ikusten dut eta niretzako irudi horren aipagarriena da emakume horrek daukan duintasuna. Hala ere, ikusten ditugu adin batzuen eta gero tragedunak izango dira familiarrak edo. Emakume horren duintasuna niretzako da ezinbesteko azpimarratzeko irudi horretan. Eta ez bakarrik emakume hori, baizik eta hainbat familiak halako gauzak gertatzen direnean eta altzatzen direla
tipen honen zera esurrak, edo jasenean, entzuten, esaten, aldarrikatzen, hemen gaude, hilko gaituzue berriro errepublikanoak izatearren, edo sozialistak izatearren, baina hemen mantenduko gara, zuek ezin izan gaituzue hil ze hemen gaude, gure ideologia eta gure sentimentuak ez dira hil, eta, niretzako, arrotasun guztia alako pertsonak jarraiten desatelako borrokan, 50 urte ostean. Gaiz aldatuko dugu berriro ere, eta polizia gehiagikeriaz ere hitz egingo dugu, badakizue aste honetan bat salaketa izan direla, esaterako atzokoan metalgintzako sektorearen greban polizia oldartu zitzaien langileei, baita ere Donostian etxegabetze batean tentsio momentuak bizi izan ziren. Egoera honetan ontzen ari dira Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuak, datorren urterako 3% hasiko da, segurtasuna saileko aurrekontua, zuzen ere, hortatik 3 milioi euroko kostua bideratuko da ertzainek kamerak soinean eramateko, eta hain zuzen ere gardentasun aitzakiaz edo gardentasunaz hitz egiteko baliatu du hain zuzen ere Josu Erkoreka, segurtasun sailburuak gurean izan da gaurkoan, ez dakit hortik ditugun berak emandako azalpenak. Ertzaintzak kalean ibili behar duenean, eta batez ere indarra erabili beharra daukanean edozein momentutan, manifestazio bat hauelako edo hainbat baldintzetan, sarri gertatzen dira eztabaidak, batek salaketa bat jartzen duelako esanez ertzain konkretu edo besteak, desproporzioz jokatu izan zuela. Eta hor iritzi kontrajarriak daude, ikuspuntu ezberdinak daude, batzek gauza bat esaten du bestea kontrakoa, gero auziperatu egiten da hori eta auzitegiaren aurrean ere bakoitzak bere tesia mantentzen du. Gero irudiak ere izatekotan daudenean irudi partzialak izaten dira, batzutan manipulatuak baita ere. Datorren aurtetik aurrera espero da kamera horiek soinean eramatea ertzainek, baina lehen irudikapen bat edo lehen titular bat ere ematea gustatuko litzaidake, sakonean hitz egiteko aukera izango dugulako aurrerantzean ere, Izar? Nire titularra da zergaitik ertzaintzak erabili behar duen indarra. Osa, hau da nire titularra. Azken finean, zu greba egiteko eskubidea dekozu, egiten dozu greba eta bapatean, mando batek esaten dau a la carga, eta zure eskubideen kontra doiez. Niko hori da nire titularra, zergaitik ertzaintzak erabili behar dagoen. Indarra beharrezkoa ez danean. Badakigu, beste momentu batzuetan, baina eske, en fin, hori da nire titularra. Bata gire dut bere titularragaz, eta gehiuko nioke hemen herri honek beharrezkoa dagoen eztabaida da, zer eredu poliziala beharko genukeen, benetan herritarren eskubideak erdigunean jarriz. Eta gaur da eguna ez diola erantzuten nire ustez. Baina uste duzu horrelako neurriak hartzeak zerbait aldatu dezakela? Gero ez badira irudi horiek manipulatzen, noski, porque berak esaten dau, herritarrok egiten ditugun irudiak, askotan direla super argiak zelan ikusten da, dagoela abuso bat, eta bapatean kolpeak hasten dira, eta jendeak askotan ez dakiela nondik datorren, gogoratzearen, nire gustatuko litzaiake, erantzutea adibidez, boxeko konzentrazio bat egon zanean, zergaitik ertzaintzak hasi izan dispereten, eta neska bati apurtu zioten masailezurra, uste dut bitan edo irutan. Neska horrek zeo zer egiten ari zen bakarrik, bere aldarrikapen eta bere manifestazio eskubidearen baino gehiago, adibidez, eta hainbat kasu jarri alditugu. Orduan, gertatzen dena da, onerako baldin bada, ez dakit. Grabatuko da ertzaintzak esaten dagoen guztia, zelan askotan intzuta egiten daben, zelan askotan euren arteko kutsumutsuak botatzen dituzte gauzak berotzeko, zelan askotan aurrean daukaten pertsonek ez dute harik esaten eta ala ere hasten dira kolpeak emoten, eta hau, berak aitzakia sartu aldau eta defendatu behar dagoena, baina gu kalean gauzenok askotan badakigu zer bizitzen dugun, eta badakigu jaso ditugula ertzainen aldetik, ez bakarrik ertzainen aldetik, poliziaren aldetik, jaso ditugula hostiak, inolako,
justifikazio barik. Orduan, zuk esan dozunarekin, eta hori da, eztabaida sakona izango beharkeena, eta Julenek askotan Arzuagak esaten duena, da zen nolako polizia nahi dugun. Holan datorrena edo holan datorrena, eta hol igertu egiten da. Porque azken finean, polizia behar da, beste ez da izan alda, baina, desde luego, polizia eredua aldatu behar da. Eta polizia izan behar da, badakigu jende txarra dagoela, badakigu delituak dauzela, bortzaketak, lapurketak, badakigu. Baina ez dana normala da, aldarrikapen bat, zure eskubidea bermatuta egon behar danean, eta badakigu, eta langileok badakigu, gertatuko dala. Edo ez danean adibidez kolpeen bitartez da, bere posizioaren bitartez intimidazioa. Nigo goratzen dut adibidez, zaharretzen manifestaldiak zirenetan, emakumeak ziren gehiengoak, eta askok esaten zute, eske beldurra sortarazten gaituzte. Azken finean, daude hor geldi, gu badakigu, gu ez gauzela esertzartu egiten, baina hor daude. Eta modelo hori nahi dugu? Benetan modelu hori jarraitu nahi dugu, zergaitik, azken finean esaten duen aurrekontuetan, gizartearen kontrola menpean izateko. Protestak ez izateko, gure aldarrikapenak eta gure eskubideak ez eskatzeko. Bai, eske funtsean atzean daude, gainera, abia puntu batetik eraikitzen du relato bat edo ikuskera bat, zeinetan ertzaintzak babestu beharko genituzke beste gainontzeko guztiek, nolabait ere, kolokan jartzen dutelako bereien lana. Eta, karo, abia puntu edo marko mental horretatik ere eguneratzen behar aukingo dukela baitere ertzaintzak. Ertzaintzak baitere jokabide bat okin izan du herri honetan, urteetan, nahiko eztabaidagarria dana. Hor utziko dut eta neure berbait neurtuko ditut. Baina aldi berdinan baitere gaur da eguna zeinetan kontrol sozialen bitartez erresolitu nahi ditugun problema sozial-politikoak. Eta hori ez da bidezkoa, eta mordaza legedia baitere hor dago, eta eske badirudi horren deribada baitere badala, ez? Grabazioen bitartez berme bat eta babes bat emoten zaiola, baina grabazioa bera jartzen dugu noiteko erdigunean, ez? Eta ez, benetan, horren atzean dagoen, problema horren atzean dagoen erroa. Ze, galdetu beharko nioke gure hori, klaro, eske azkeneko astetan emon direzen problema ezberdinak zeinetan datorren urtetik aurrera ertzaintzak grabatu ahal izango gaituzten zeintzu dira. Eske etxe gabetze bat egon izan da. Arazo orduen etxe bizitzaren afera da, ezta? Eske azkeneko aldian emon direzenak horrelako gertarak izan dira industria guneko langileak protesta egin dutelako. Eske langileen eskubideak izango dira orduen erdigunean jarri beharko genituzkenak, ezta? Eta badakit guzti horien ondorio asko ere kalean egoten direla eta poliziak zelan baita eskuartze bat daukola, Baina guazen errora, ze bestela sortzen dugu noraiteko ez, eskema oso bat zeinetan babes gabe dauden subjektuak ertzaintzak diren. Eta ertzaintzak besteak beste badira, gaur egun indarraren horreteko monopolioaren aplikazio instituzionala daukatenak. Orduen, egoera guztiz desorekatua gelituko litzateke. Eta guzti hau fondon daukon beste elementu bat, ez? Aurrekontuen eztabaidan gehitzen den elementu bat da, botatzen dira, luzatzen dira horrelako diskurso batzuk, aurrekontu horiek solamente, eta ez dakit hitz egingo dugu horretaz, indarren egongo dira datorren urtetik aurrera, eta beraz urrengo urratsa bada horren aplikazioa. Beraz, urrengo urratsa okingo dugun izango da, ertzaintza bat ikusiko dugola grabatzen gaituztela. Inongo eztabaidarik gabe, beharrezkoa badan, erroari erantzun gabe, polizia ereduen inguruko eztabaidarik gabe, baina urrengoko okingo duguna da, ia grabatzen banau modu egoki, legalki edo ez legalki batean. Eta zuk egitekotan, ia legemenpean zauzera da ez. Hori da. Eta ez da ia beste parametro batzuetara biltzen dara. Eta hor nor da eskubide ez dakit galera dituen pertsona subjektua. Arartekoak. Bai, gaiari helduko diogu horrelantzean ere momentu hemen utziko dugu denbora tarterik ez dugulako gehiago eta gainera agurtu behar dugulako Gorka Berasategi, bera da Berriako kasetaria, hain zuzen ere deforestazioari buruz hitz egiteko, deforestazioaren aurkako Europako Batasunaren araudia azken negozazioetan delako eta berri garrantzitsua ere baderako, berak emango dizkigu xehetasunak. Eguerdion, Gorka? Eixo, eguerdion. Deforestazioa geldiaraztea ez, hori da lehen lerroan dagoen gaietako bat, batez ere klima aldaketari
Iteko zenolako proposamenak daude mahai gainean Europatik? Bueno, Europako Parlamentuak egin zion eskari bat Europako batzordeari, proposamen bat egin zezan Europako Batasunak deforestazioaren erronka honetan daukan eragina eta daukan ardura arintzeko, eta batzordeak egin zuen proposamen bat, oinarrian produktu batzuk merkatutik debekatzeko. Deforestazioarekin lotura zuzenena duten produktuak, palma olioa, soia, behieragia eta beste batzuk, merkatutik debekatzeko baldin eta frogatzen bada, beraien ekoizpen prozesuan deforestazioa eragin dutela. Nola ikusten duzu proposamen hori? Realista ikusten duzu, izan ere badakigu, industrialikadura industriaren oinarri handi bat dela, bain zuzen ere, nekazaritza industrial hori, soja plantazioak, palma olioko plantazioak, ez dakite lobia ere egongo da hortik presioa egiten? Hor elkarte ekologistek esaten dutena da, batzordaren proposamenak gabezia handiak dituela, Parlamentuak egin zuen beste proposamen bat anbiziotxoagoa, ekologisten eskari batzuk jasoz, eta proposamen kontserbadorena egin du Europar Kontseiluak, estatukideek beraiek. Orduan, anbiziotxoena esan bezala parlamentuarena da, gabezi batzuk ere baditu, elkarte ekologistek salatu dutenez, baina gero gakoa izaten da, asmo handiko eta helburu handiko araudi hauek nola beterazten diren, zenbateraino diren eraginkorrak, eta horretarako zenbat balioide jartzen den. Horixe ere izango litzateke monetaren beste aldea, gauza bat da paperean islatzea, baina bestea nola betearazi, horixe izango litzateke hurrengo pausua, baina dena den argi dagoena da erronka egon badagoela eta gaiari heldu beharko zaiola klima larrialdiari tarteko eta berotasun munduko berotasunari horre egiteko ere. Argi dago, erronka hori ezin dela ezabatu, gainean daukagu. Eta, Europako Batasunak munduko bigarren deforestazio importatzeirik handiena da. Deforestazioarekin lotutako produktuen 6% importatzen ditu. Beraz, baduka pisua, soilik Txinak dauka ebek baino ardura handiagoa arlo horretan. Eta, asko dago egiteko, dena behar dugu. Eta horrelako araudi bat ere, alik eta anbiziotxoena, alik eta eragin handikoena, ordon eta mesera handiagoa guztiontzat. Ikusiko dugu, zertan gelditzen den Gorka Berasategi Berriako kazetaria, eskerrik asko zetasun guzti hauek gurean emateagatik gaurkoan. Eskerrik asko zuri. Behintzat mai gainean badago, araudi hori, ez dakigu zen puntura arte helduko den, baina arazo honi aurre egin beharko zaio lehen baino beranduago, izan ere ondorioak egon badira, deforestazioarekin lotuta, biodibertsitatearen galera, osasunean ere egongo diren arazoak. Nola ikusten duzu gaia? Proposamena hori errealista ikusten duzu zuek? Proposamena, azken finean, paperak jasotzen dau, dana. Esaten dugun moduan. Zer gertatzen da, ez dagoela politikoki bolondreza gauzak aldatzeko. Ze jarraitzen dute superprodukzioarekin, hau gelditzeko eta kolapsoa ez etortzeko, pasaren astean esaten gendu, desaskunde bat egon behar da, eta horrek ekarriko luke ekonomikoki beste eredu batzuk sortaraztea. Eta gehiengoek ez duten nahi, ze kapitalismoan oinarritzen duten euren ekonomiak, orduan dago dudana lotuta. Nik uste dute desagertu behar garela, planeta dago bere burua babesten, eta gu gizakio gara planeta honen minbizia. Eta nik uste dut, zuntzitu behar dela benetan dana, eta gero sortaraziko da beste ez da zibilizazio mota edo... Gizakia baino eredua, historia errepikatzeko ez dakit, arrisko daukogu horretan ere, ez da realidad hori izan. Egia da, ekonomia behar sozialak eta inguru giroa orekatzeko behar bat badaukagula, eta horren araberako nobeteko bizitza eredu bat sortzea, ez? Argi dagoena da, orain arte egin dugunak ez dio oreka horreri erantzuten, gehien bat ekonomia eta merkatuaren logika erdigunean dagoen eredu batean bizi garelako. Eta Gorkak aipatu duen bezala,
Europar Batasuna izateak deforestazio horren ondorioz ekoizpen gehien sortzen duena edo bigarrena izateak baitere, argi dagoena da oreka horren noliteko kontrako logikan dagoela, ez? Arretaz jarraitzeko neurri izan barko da, ze interbentzio politiko bat beharrezko izango dugu, ez? Beste gauza bat da, Izarrek apuntatu duen bezala, eta Gorkak ere aipatu du, ez? Zelako baliabideak egongo diran, zelako kontrol neurriak egongo diran, hartzen diren noliteko erabaki politiko horiek bete arazleak izateko, ez? Eta horre maile batean, hartu beharreko neurri guztiak eta ausardi guztia betere norabide horretan baitere depositatzeko, ez? Elikadurari loturiko elementua nik ustut baitere, ez? Gaur eguneko erronka handienetariko bat bada, eta argi dagoena da gaur egun sektore horretan diharduten hainbat eta hainbat enpresek oligopolio baten funtzionamenduaren logikan egiten dutela, gitxi batzuek neurtzen eta markatzen dutela baitere jardun guztia, eta gero eta argia dagoena da agroekologian oinarrituriko bestelako elikadura mota bat behar dugula, zeinetan ahalik eta ekoizpen autosufizienteena lortzeko bidean jarri behar dugula. Eta gainera horrek eskatzen duen naturarekiko oreka handiago bat. Eta erronka horren aurrean neurri zuzentzaile potolak hartu behar dira mundu globalizatu honetan. Hausnarketa horiekin geldituko gara, eskerrik asko. Beste behin gurean solasean aritzeagatik, Izar Castillo eta Ibon Minika, eta egunero legez, eguneko albiste nagusiak ordu bitatik aurrera, Karolina Suarez.